Kaixo eta ongi etorriak bertze astelen batez, unat magazinera, gaur ekainaren 5. eguna dugu eta gaurkoan ere bai, nola ez, bi elkarrizketa izanen ditugu magazinean. Lehenik eta behin, Aitziber Saroberekin egonen gara. Bera biologa da, irakaslea, Mondragon Unibertsitatean, eta Naturkoneko bakideekin batera testu bat atera dute, kaleratu dute duela gutxi, berriztagarrien inguruko eztabaidan kokatzen dena izan ere, EAEn, orain, lurralde plan sektoriala ateratzen tramitatzen ari dira eta 40 eguneko epea dago horren inguruko alegazioak ateratzeko eta haiek testu kritiko bat atera dute berriztagarrien inguruan egiten ari den planifikazioarekin. Aitziberrek kontatuko digu zein den haien ikuspuntua. Bigarren elkarrizketan berriz, Jon Artutxekin egonen gara, kasu honetan larunbat honetan antolatuko delako eta ospatuko delako Erronkariko gasnaren eguna, bere 5. edizioan, 2023 honetan, Jonek kontatuko digu, zer den prestatu duten egitaraua eta zer topatuko dugun, egun horretan bertan, gasnaz haratago noski. Guzi hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1888an, ekainaren 5, Federico García Lorca, Espainiar poeta ezaguna, narratzailea eta antzerkigilea jaio zen. 1944an, Bigarren Mundu Gerran, aliatuek Erroma liberatu zuten. Bitartean, 1000 bombardero britainiarrek 5.000 tona bomba jaurti zizkien Alemaniarrei Normandian, hurrengo egunean etorriko zen eguna prestatu nahian. Ekainaren 5 zen, baina 1982an Espainia NATOn sartu zen. Eta 2013an, Clement Merik, frantziar ekintzaile antifaxista gaztea, eskuin muturreko talde batekin izandako borroka batean, horren ondorioz hil zen. Gaurko lerroburu nagusiak. Nafarroan 832 langabe gutxigo maiatzean. Nafarroak Dolores Redondo aintzatetsi du irakurzaletasuna sustatzeko duen trebetasunagatik eta foru komunitatea ezagutarazteagatik. Nafarroko baso kudeaketari buruzko lauko serie baten lehen 2 bideoak argitaratu ditu ingurumeneko zuzendaritzak. Fuerte del Príncipe kirol egoitzaren inguratzaile termikoa hobetuko da eta oztopo arkitektonikoak kenduko dira. Nafarroko artxiboak foru komunitatearen historian emakumen aztarnaren inguruko erakusketa inauguratu du. 80ko hamarkadako musika eta musika berriena uztartuko dira Sanferminetan. Ekainaren 5tik 12 bitartean herritarrek telefonoz edo online egiaztatu ahal izango dute uztailaren 23ko hauteskunde orokorretarako erabiliko den hautesle errondan sartuta daudela. Alkoholaren eragina dago Iruñan maiatzean erregistratutako trafikoaren eta bide segurtasunaren aurkako delituen 72an. Ernest Hemingway, Iruñara egindako lehen bizitaren eta San Ferminen mendeurrena gogoratu du Iruñak ekaineko kultura ekintzen programazioarekin. Baztango mindeitze emanaldiak musikaz bete zituen erratzuko karrikak Thierry Bizkari musikariaren begiradapean kontzertu ibiltaria eskaini zen herrian. Eta ikus dezagun baitere aste honetako agenda kulturala. Asteartean Felix Arrieta egilearen Zaintzaren Ariak liburuaren aurkezpena izanen da. Adinekoen eta pertsona zaurgarrien zaintzaren 360 graduko bidaia egiten da ondoko horrietan eta irakurleak askotan ikusiko du bere burua bertan islatuta. Katakraken atxaldeko 7. Asteazkenean 35 urte beteko ditu Pailazo taldeak eta urteak bete abenturak bizi horren ospakizuna izanen dute Pierrich Porrotx eta Mari Mototxek. Sudur Gorrion bizitza lagun egindako hainbat bertan izanen dira. Urteak betetzea garrantzitsua bada, are gehiago abenturak bizitzea diote. Atxaldeko 5:30 Patxi Larrainzar eskolan. Eta batasunaren privilegioaz 3 burgoetan barna, ibilaldia eskainiko du Javier Mangadok, irteera Iruñeko udalplazan 5. Hortzegunean, Aitamari erreskate ontzia hitzaldia eskainiko du Iñaki Goñi ontzian ibilitako medikuak
Ika Arturo Kanpion euskaltegian goizeko 10etan eta atxaldeko 8 eta erdietan. Baita ere, kantu eta hitza musika zikloaren barne, Sara Azurzak kontzertu eskainiko du Oko Andra Maria plazan atxaldeko 8etan. Sarrera doakoa lekua bete arte, euria egin ezkero kontzertua erraldoien txokoan izanen da. Hortzilarean, Flobin Maleteniko ipuinekin ipuin kontalaria izanen dugu. Iturramako Zibiboxean 6etatik 6 eta erdietara. Eta larun batean Iruñan Euskararen aldeko eguna antolatu dute Euskara Nafar guztiona lelopean. Goizeko 11etatik daude jarduerak programatuta eta 8 eta erdietan itxiko da eguna mobilizazio herritarrarekin. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen argazki handi batean, iazal oso hartzen, Osasunako jokalariak beren garaipena ospatzen. Izenburuan, Europara. Osasunak sufritutako garaipena lortu du, 2 eta 1 irabazita, Gironen aurka Budimer taldearekin 2 golei esker eta Liga Konferentzia jokatzeko sailkatu da. Bertze berri batean, Diario de Notiziasen Euriborraren gorakadak hipoteken igoera eragiten du, hilean 300 euro baino gehiago. Eta azkenik Aitor Elordik irabazi du buruz buruko finala, final oso lehiatua jokatu ondoren. Diario de Navarran argazki handi batean iazal osokoa, Osasunako jokalariak beren garaipena ospatzen Europara izenburuarekin. Osasunak 16 urte geroago Europako txapelketara itzuliko da. Festa partidaren ondoren hasi zen El Sadarren eta jokalariak Jagoba Arrasate entrenatzaileari eutsi zioten. Bertze berri batean, Elordik pronostikoak hautsi eta buruz burukoan bere valentiagatik irabazi du. Milaka nafarrek mikrokredituetara jotzen dute premiazko ordainketei aurre egiteko, bertze berri batean, zorra handitzen duen interes neurrigabearekin. Gara egunkarian baitere kirolak, argazkian Aitor Elordi eta Altuna buruz buruko finalean. Izenburuan, Aitor Elordi buruz buruko txapelduna Jokin Altunaren aurka sekulako finala irabazi ondoren. Berri nagusian Maialen Iriarteren hitzak, etorkizuneko erronkei ezin zaie aurregin betiko eginez dio. Eta azken berri pare batean, Lizartzak Ina Zeberio gogoratzen du eta bertsio ofizialaren aurrean lasaitasuna eskatzen du. Eta azkenik laguntza masiboa Amurrion, Barbadori eta Zelaiari. Akitzeko Euskal Herria Irratia berri nagusian Osasuna osasuntsu dabil, Healthy erabili dute. Eta kopako finala jokatu eta gero datorren denboraldian Europan ariko da Osasuna, Konferentze Ligan, Liga 7. postuan amaitu eta gero. Bertze berri batean alkate izateko bere burua ez duela aurkeztuko dio Koldo Martinezek. Lau indar aurrerakoiak hitz egitera eseri beharko luketela uste du Martinezek. EH Bildu, PSN, Geroa bai eta zurekin Nafarroako hautagaiak batzartu beharko liratekela iruditzen zaio eta akordioak erdietsi. Eta azkeneko berri batean, UPN, PSN-ren jarrera eta estrategia aldaketarekin kexu dabil. Nafarroako gobernuko UPN-ko presidenteak, Javier Esparzak, PSN-ren jarrera eta estrategia aldatu eginen direla dio. Esan du PSN ez dela bere hitza betetzen ari, bere buruari botoa ematen diola esan zuelako. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur astelena giro ezegonkorrarekin jarraituko dugu, goizean lainogune batzuk agertuko dira, baina oroa rodeiak eta urdingune zabalak tartekatuko dira. Arratsaldean aroak ezegonkortzera eginen du, bero hodeiak agertuko dira eta barnealdean zaparrada trumoitsuak bota ditzake, bereziki mendi inguruetan, bertan zaparradak handiak izan daitezkeelarik. Egunaren erdiko orduetan iparraldeko haizea ibiliko da eta atxaldean apur bat indartuko da. Temperaturak berdintsu jarraituko du. Aste artean eguraldiak ildo beretik jarraituko du, goizean hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira, atxaldean bero hodeiak ugarituko dira eta barnealdean zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Goizean hegoaldeko haizea ibiliko da, temperaturak apur bat gora eginen du, Kantauri isurialdean bereziki, barnealdean bero punta izango da eta kostaldetik hurbil sargoria. Atxaldean iparraldeko haizea ibiliko da.
jakinen dute gure ikusleek, hemen Iruñerrian eta Nafarroa iparraldean. Baita ere, bastan bidasoan, badago, nahiko kalapita berriztagarrien eztabaida horrekin, hemen Nafarroan, nik uste dut nabarmen ukitzen ari dugun kontuetako bat, proiektu handana bat daudelako, eta eztabaida sozial handia sortu delako horrekin, eta Euskal Autonomia Erkidegoan baita ere, hortzen eztabaida horiek sortu dira bizi-bizi azken hilabeteetan, eta, hain zuzen ere, tramitatzen ari dira orain, eta 40 egun daude Euskadiko energia berriztagarrien lurraldeko plan sektorialaren inguruan, hortzen alegazioak egiteko, eta halakoetarako. Eta horren karietara, Naturkon webgune horretan, hainbat taldek osatzen duten espazio horretan, artikulu bat, atera du Aitziber Sarobek energia iturri berriztagarrien plangintzak aiztoa, eta Aitziber Saroberekin, egonen gara gaur arratsaldean, hain zuzen ere, bera biologa eta irakaslea da, eta honetaz badaki zerbait, eta pixket gai interesgarri honen inguruan, gehiago jakiteko, beraz, Aitziber, lehenik eta behin, arratsaldeon, eta mil esker gurean egoteagatik. Berdin, eta zuei ere, arratsaldeon. Aitziber, ze testu ingurutan kokatzen da, egin duzun idatzi hau? Bueno, egin detena baino egin duguna. Naturkon azkenean da Gipuzkoako naturtalde eta talde ekologistak batzen dituen nolabaiteko elkarte bat, eta guztion izenean argitaratu dugu idatzi hori, gure web orrian dago, baina hedabidetara ere bidali genduen. Testuingurua da deno dakiguna. Energia berriztagarrien aldeko apustu argi egin dute administrazioetatik, hau Europatik datorren kontu bada, eta, apustu horren atzean, badago planteamentu, legediari dagokion planteamentu oso bat, ez? PTS hori, orain dela 20 urte egin zuten energia eolikoaren PTS-a berritzera datorrena, eta aurra gure ustez astakeri bazan bezala, hau ere guretzat ez da txikiagoa, hau da bere garaian planteatzen zituen ingurumen eraginak emendatu besterik ez ditu egingo onartzen bada dagoenetan PTS honek. Orduan, testuinguru horretan, gure nolabait aldarria izan da, PTS honen ingurumen eraginak kontuan hartu arazi administrazioari eta bitarte horretan PTS-a bera gelditzeko eskatzea, ez? Eragin handiak izango dituelako landa eremu osoan, azkenean. Aitziber, PTS honek nolabait ere arautzen duena da, batez ere non eta nola jartzen aldiren proiektu berriztagarri hauek? Hori da, eta ulertu behar da, proiektu berriztagarri hauek zentralak dira. Zentral eolikoak eta zentral fotovoltaikoak. Orduan, proposatzen ari zaizkiguna dira, landa eremuan, batez ere mendietan eta baserri eremuetan, zentral eolikoak, hau da, proiektu industrialak baimentzea. Eta hori ez da edozer gauza, esate baterako Gipuzkoa, denok ezagutzen dugu eta duzu zuek ere, Nafarroatik bertan daukagu zuelako ere, malda handiak dituen lurraldea da, orografia konplexua daukana, eta mendian eta mendi ingurunean egiten den guztiak dauka behalako eragina. Orduan, guk uste dugu ezin direla horrelako planteamentuak egin, landa ingurune horretan edo landa inguru horrek izango dituen ingurumen eraginak kontu handiagoarekin aztertu gabe. Zein izan zen, orain aipatu dituzu batzuk, baina pixkate argitze aldera, PTS honi egingo zenioten kritika nagusiak edo behintzat zuei zalantzak gehien sortzen dituzuen kontuak? Nagusiena da gure ustez PTS honek ez diela erantzuten gure beharrei. Hau da, PTS hau enpresen logikaren baitan idatzita dago. Diru etekinak edo etekin ekonomikoak lehenesten ditu industria baten mesedetan, kasu honetan energia industria. Eta hori da lehen da bizikoz mahai gainean jarri nahi duguna, zeinen mesedetan edo zertarako datorren PTS hau. Esaten ari zaiguna da krisi klimatikoari erantzuteko, energia fosilen gutxipenari erantzuteko, eta ez azkenean guztion onurarako planteatzen den etorkizun bati erantzuteko PTS-a dela, baina ez da egia. Ez da egia, ze deno dakiguna da, momentu honetan bizi dugun krisi energetikoaren oinarrian gure kontsumoa dagoela. Eta gure diodanean enaiz herritarrez bakarrikari, gureak dira oso industrializatutako herrialdeak, eta
industria hori eta garraioa da gure energia kontsumoaren arduradun nagusia. Da gure kontsumoaren bi herenak industrian eta garraioan baliatzen dira. Hori ezin da elektrifikatu. Beraz, bene-benetan daukagun arazoari erantzuna ematen nahiko bagenio, lehendabizi egin beharko litzatekeena da gure energia kontsumo hori murriztu. Eta PTS honek hori ez du planifikatzen. Esaten duena da, 2050 urte bitartean, gure kontsumoaren 40% edo murriztu beharko genukela, baina ez du esaten nola. Ez du esaten nola, eta planteatzen diren proposamen guztiak, etxeetako autokontsumoari begirakoak dira, eta hori ondo da, gure energia kontsumoaren herena da. Baina beste bi herenak ez daude herritarren kontsumoaren edo kontsumo partikularraren menpe. Hori derrigor administraziotik planifikatu beharreko kontu bada, eta horri ez dio erantzuten PTS honek. Orduan egiten duena da, nolabait, lurraldearen erabilera erraztu, enpresek izango lituzketen ekimen edo interesen baitan. Legedia nolabait malgutu, enpresa energetikoak izan daitezen, beren proposamenak egin, eta ingurumen eraginen baitako legedi xumeago batekin, bide hori errezago izango luketenak. Gure lehendabiziko kexa hori da, ez diola erantzuten gure beharre, logika beste badala. Eta bigarrena, esaten ari naizena, gu natur kontserbazionista gara, ekologismoan parte hartzen dugu begirada horretatik, eta ikusten duguna da, hemen ez dagoela apenas natur kontserbazioaren eta ekologiaren ikuspegitik mugarik. Salbuetsi diren eremu bakarrak dira, lehendik Natura 2000 sarean babestuta dauden eremuak. Horiek salbuetsi dira, baina horiek ez dira nahikoak. Gure ingurune naturala babesteko eta ez da biodibertsitatea kontserbatzeko hori ere. Administrazioak hori badaki, izatez, aspalditik ditugu mahai gainean EAEn eta Gipuzkoan ere badaukagu korredore ekologikoak edo azpiegitura berdeak deitze zaienak, dakigulako babestutako eremuak azalera txikiegia dutela eta ezinbestean horiek lotu behar direla funtzionalidade ekologikoa bermatuko bada. Orduan, PTS honek ez ditu kontuan hartu. Korredor ekologiko horiek edo eta azpiegitura berde horiek, beraz esaten ari garena da, hau, sekulako basakeria dela gure natur ondarearen eta biodibertsitatearen kontra. Galdera pare bat zentzu honetan aitzi behar. Aipatzen zenen, 140ko kontsumo energetikoren jeitsiera nola baitere ez, hor jartzen duela planifikazio horretan 2050erako, solasean ari gara, nola baitere ere norbanakoek eta pertsonek behar duten, orokorrean gizartek erran dut, kontsumo jeitsiera bat edo planteatzen dute soilik nola baitere energia fosilaren jeitsiera bat, eta beraz, edo ez soilik ordezkapena, erraten dute kontsumo jeitsiera bat behar dela, diot, zeren normalki ez, diskurso hauetatik ez, hegemonikoetatik, kontsumoa ukitzea ez da izaten zerbait gehiegi maite dutena, beraz, pentsatzen dut gehiago efizientzia terminoetan eta pentsatzen ari direla, ez da? Bai. Kontsumoa jaitsi diodanean, noski, PTS-a idatzi dutenen buruan, ez dago kontsumoa murriztea, dagoena da ordezkatzea. Beraiek esaten dutena da, jatorri fosileko energia iturrien 40% ordezkatu behar dela berriztagarriengatik, hori da beraien paradigma. Horretaz ari dira. Orduan, hori ere ez dago planifikatuta nola, eta zer, esan dudanagatik, kontsumo handienak gertatzen dira garraioan eta gurea hein handi batean elektrizidadearen kontsumo intentsiboa behar duten enpresen baitako industrializazioa da, hor ez daukagu atera bide errezik. Eta horri begirako planteamendurik ez dago. Ordezkapen hori ere nola egingo litzateken ez dago argi. Zemai gainean ditugunak berriro dia intentsiboa ez den energia iturriak behar dituzten enpresen eta etxeko kontsumoaren ordezkapena egiteko hor bai. Hor badaude autokontsumorako, kooperatiben bidetik, handik hemendik badaude planteamentua, baina horrek Gipuzkoako energia kontsumoaren herenari bakarrik erantzungo lioke. Beste bi herenak ez da garbi. Nola ordezkatuko diren. Hori bat, eta bi, kontsumoaren aurrezpenaz ere hitz egiten da. Eta efizientzietik etorri da, eta aurrezpen horri ere arreta jartze zaio, baina hori ere ez dezaten nola. Orduan, bitarte horretan, hau da, hori planifikatu eta hori ganoraz berrikusi, berraztertu eta berbideratu aurretik delanda eremu guztia txikitu behar dugu.
Hori da guk esaten duguna, ez da zilegi. Hori ez da zilegi, ezin da horrela planteatu. Halako eragina izango duen kontu bat ezin da modu honeta planteatu. Guk behintzat ez dugu usten hori egokia danik. Planteatzen zuen bertze kontu bat, zuentzat gainera garrantzia berezia duena, ekosistemetan bioaniztasuna izaten aldituen kalteak, Aitziber honek merezi du pixkat igual azaltzea, zeren, bueno, nik uste dut nolabait ere ez, honetan jarri egia ez dagoen jendearentzat, iduritzen zaigu akaso, ez dakit eoliko batzuk jartzea, gaizu, ez dakit, kasi arbolen parekoak direla, ez, hor jartzen dituzun zutabe horiek, orduan, ez dakit, badakit gai luzea dela, baina, ze kalte nagusi izaten alditu, bai plakak eta bai eolikoak, beti ere, ez, handiak, makroproiektu solasten ari garenean, ze kalte izaten alditu ekosistemetan. Hor, lehendabizik da, aipatu nahiko nuke lehen kontu da teknologiak. Hemen planteatzen ari dira, esate baterako mahai gainean momentu honetan, hori kontu eduki behar da proiektu hauek sistema ulertzeko. Administrazioak egiten duena da nolabait tokiak eta baldintzak ezarri edo planifikazioan txostenetan jasota. Gero, enpresak dira, erabakitzen dutenak edo proposatzen dutenak non zer egin. Enpresen bulkadaz, erekiko lirateke edo eurak hartuko lukete horretan aitzindaritza. Enpresa batek esan dezake beitu, baimenduta daun leku horretan, nik egin nahi dudana da, halako proiektu hau, eta proiektu horrek dituen ingurumen eraginak, enpresak berak aurkeztu behar ditu. Gero jaurlaritzak onartuko luke edo ez, baina hori da prozedura. Hau da, momentu honetan jaurlaritzak iriki du holako aukera abaniko bat, eta gero enpresek aurkeztu dezakete, hor planteatzen diren aukera horietakoren batean, proiektu bat gauzatu ediz. Eta behin, proiektua bera eta bere ingurumen eragina aurkezti ondoren, jaurlaritzak ematen du edo kentzen du baimen hori. Hori da sistema, orduan. Momentu honetan enpresek Gipuzkoarako aurkeztu dituzten proiektuak 200 metro luze baino handiagoko errotak eskatzen dituzte. Kasu honetan, haize-errotez ari naiz, energia eolikoaren zentralez. Lehendabiziko galdera da, egin beharrekoa hori da, ea hori den guk behar dugun teknologia. Hori ez dalako, zentral eolikoetarako dagoen teknologia bakarra. Txikiagoak ere badaude, modu sakabanatu guen lurraldean jarri daitezkeena. Orduan, zergatik tamaina honetakoak, ze tamainako honetakoak, bai, noski horietako bakoitzak energia gehiago eman alduela, baina kontu eduki behar da, Gipuzkoa zelako lurralde batean, tamaina horretako egiturak aldapan gora igo behar direla. 6-8-10 metroko pista zarrak iriki behar direla, halako errotak mendi gainetara eramateko. Aurrenengo eragina hor da, lurraldearen artifizializazioan. Eta higaduran. Urteak damazkigu, baserritza intentsiboak Gipuzkoan eragin dituen kalteak salatzen, lurra toneladak eta tonak agaltzen dugulako, eta orain, are pista zabalago eta handiagoekin datoz. Hau da, 8-10 metro zabaleko pistak irikitzea hitz egiten ari gara, 130-etik malda baina bataz beste handiagoa da lurralde batean. Astakeria monumentala da. Beraz bata hori, iriki behar dian azpiegiturak, eta gero teknologia horrek suposatzen duena. Kontuan eduki behar da, teknologia hori hemen eraikia izan badaiteke ere, baliabide guztiak kanpotik ekartzen ditugula. Sekulako zor ekologikoa eragiten dugula, meategietan, halako tamainako gailuak eraikitzeko. Eta jakin gabe, momentuz behintzat ez dakigu, horien erabilera bukatzen denean, ez da mugagabea, 25-30 urteko erabilera tartea daukate, zer egingo dugun. Hori ez dago garbi, hori ziklo hori, zirkularra deitzen dioten ekonomia eredu hori itxigabe dago. Ez dakigu, ez dago jasota, zer gertatuko den gailu horiekin, eta nola mantendutuko diren, beraien bizi garaien bukatu eta gero hori da bat. Eta gero bin martxan daudenean, eragin izugarria daukate hegaztiengan eta xagusarrengan, horiengan hasteko. Horrezan behar da, Gipuzkoa, Nafarroa bezala, migrazioa eremu nagusia dela. Hegaztientzat. Musulara nola baitere sartzen diren hegazti. Hori da, Afrikatik Europara iparraldera eta alderantziz bidaiak egiten dituzten hegazti eta xagusarrentzat ere, baina bereziki hegaztientzat leku berezian bizi gara. Orduan, oso kontuz hartu beharreko erabakiak izan beharko lukete nun ezartzen ditugun, haize-errota horiek, ze badakigu sekulako eragina daukatela haien heriotzan. Eta
azterketak egin izan dira, batez ere Espainia hegoaldean, penintxula hegoaldean egin dira asko, eta ikusten da, sarraskia ez dela txiki-txikia. Saguzarren duten eragina ez dago hainbeste aztertua, gaina 200 metroko luzeran, igual pentsatzekoa da, migrazioan ez doaztenei heliekela kontaktu bidezko heriotzan alako kalterik egingo, oso altu daudulako, hiekegan egiten duen alturarekiko, baina ez da hainbeste haize zurrunbiloek eta korronteek egiten dieten kaltea, baizik eta vibrazioek egiten omen diete saguzarrei kalte asko handiagoa. Katxarro hauek martxan daudenean sekulako mugimendua daukate, eta gauez eta saguzarretzat batez ere eragozpen izan daitezke vibrazioengatik, euren haien ikusmena, nolabait esateko, ez da begi bidezkoa, zentzumen bidezkoa da, eta badirudi horrek eragiten diela kalte eta deserosotasun handi, orduan eragin dezake haien bizitokietan, ez aukeratzean, halako azpiegitura daudenetako inguruko baso eta bestelako eremuetan euren bizitokiak, hortik uxatzean eduki dezake eragin handia. Kontua zein da, ez dela ikerketarik egiten. Hori da gu daukagun arazoa, gutxienez Gipuzkoan, Nafarroan horrekiko suerte gehiago daukazu gu baina Gipuzkoan basabizitza ez da aztertzen, biodibertsitatea ez da aztertzen, ez da dirurik horretarako bideratzen, eta orduan ezer gutxi dakigu baita daukagunarekiko ere. Orantxeari dira nola edo ala, saguzarren atlasa egiten Gipuzkoan, baina ezer gutxi dakigu, ze fauna daukagun. Badirudi 21 espezie ezberdin edo agertu direla gure lurraldean, eta ez da gutxi. Baina ezer gutxi dakigu, eta administrazioa gaina ez du ezer jakin nahi, berentzat ondare naturala, da, ustiatzeko dagoen baliabide bat, eta kitxo. Egoera larria bizi dugu alde hortatik, azken urte hauetan Gipuzkoan, ez dagoelako natur kontserbazioarekiko apusturik, orduan zaila zaigu, inpaktu hauek eta behar dan bezala zeintzuk liratekeen eta eztabaidatzea. Aurreikuspenak ditugu, beste lekuetan egindako ikerketengatik, baina benetako datu errealik ez. Eta orain ikusi egin behar, enpresa hauek aurkezten dituzten ingurumen eraginen txostenak nolakoak diren, eta ze gaitasun daukagun, alegatzeko hien buruan. Ezagutzen ez denari buruz hitz egitea zaila da, nahiz eta jakin, eduki badaukagula, aberastasuna, baina egoera horretan gaude. Batzen dute marra gorri bakarra Aitziber plan honetan, Natura 2000 sareko eremuak, hoxe marra gorri bakarra. Bai, ez dago besterik. Aurrekoan hori ere, haizerrotak ezartzeko, eta momentutan haizerrotez ari naiz, baina plaka fotovoltaikoen ere ez da arazo txikiagoa, ze landa eremu ia osoan planteatu dituzte horrelako hegoalderako maldak, eta dituzten leku guztietan ditugu, baina 100 hektarea apropos kontsideratuak horrelako plakak eta ere jartzeko, eta horien eraginara ez da txikia landaremon egiten denean, orduan. Bai, salbuetsitako eremu bakarrak dira justu babestuta daudena Natura 2000 sarean, baina lehen esan dudana, ez dira nahikoa, eremuiek txikiak dira. Kontuan eduki behar da, Gipuzkoan dauzkagun baso ekosistema guztiak, leherreko ekosistemak, dana dauzkagun egoera txarrean eta hobetu beharrean. Hori administrazioan, jaurlaritza behar egindako txostenetan agertzen da. Benetan, egoera eskasa daukagu, natur kontserbazioari dagokionez, eta baso ekosistemak, gurean landaketa asko ditugu, zuaiztien azalera hundiak, baina ez dira basoak. Horiek dira monokultiboan edo monolaborantzan planteatutako egurgintzarako landaketa intentsiboak, eta horien kalitate ekologikoa hutsaren urrekoa izan ohi da, batez ere matarrazaz eta horrelako teknikez mozten direlako, orduan. Egoera ez da erreza, egoera zaila da, eta babestutako eremu batzuk ditugu, baina ez dira nahikoak lehorreko ekosistemen funtzionalidade ekologikoa bermatzeko. Hori administrazioak esan dudan bezala, badaki eta baditugu plangintzak gauzatzen ez direnak korredor ekologikoak eraikitzeko babestutako eremuiek lotu eta hor basabizitzari aukera emateko. Baina PTS honetan ez dira kontuan hartu. Aitziber, pentsatzen dut PTS-an agertzen den lurralde planifikazio horretatik eta teknologiei egiten diozuen kritikatik haratago, jabetzarena ere izanen dela ez, kontuan hartzen duzuen bertze faktoretako bat. Galdetu nahi nizun horren inguruan, hau da, jabetzaz ere solastu behar gara, nolabait ere, ezin da utzi enpresa pribatuek, trantsizio energetikoa haiek bakarrik gauzatzea, edo hau ez da zuek, nolabait ere mai gainean jartzen duzuen kontu bat, diot zeren ulertzen dut eskala handiko, zentral eoliko eta fotovoltaiko hauek, ulertzen dut ez dituzuela onartzen, beraz,
ez dakit sartuko zineten eztabaida horretan, ez? Ez dakiten zuentzat eztabaida zentral bat hori. Bueno, jabegoarena guretzat ez da zentrala kontuan eduki behar dugulako gure lurraldearen 80% esku pribatuetan dagoela. Hor, lurraldearen erabilera hitz egin beharko genuke zein beste jabegoa. Hau da, zer nolabait baldintzez, zer ahalbidetzen dan eta zer ez dan ahalbidetzen lurraldearen erabileraren baitan. Zer, printzipio bat oso argi eduki behar da. Eta da, guk ez daukagula, guk diodanean da, inok ez daukala, lurra iratzeko eta kaltetzeko eskubiderik. Gu daukagu lurra erabiltzeko eta lurraz aprobetxatzeko eskubidea. Gu diodanean da, herritarraz ari naiz. Eta administrazioa dauka hori arautzeko bete beharra, baina inorren eskubidea ez da lurra kaltetzea edo igatzea. Beraz, joku arauak horiek dira, ez? Hori da bat. Orduan, jabegoa ez hainbeste. Guk eskatzen gaituna da, nondik hasi dan, ez, kontu guztia udana bideratzen. Eta guk argi daukaguna da, energia behar dugula, ez dugula ekoizten, energia fosilak agortzen ari direla, ez ditugula izango, eta sekulako arazoa daukagula gaur, ez bihar, gaur. Erabat menpekoak garelako. Beraz, hasi behar da, hau antolatzen eta guk eskatzen duguna da, artifizializatutako eremuetatik hastea. Geure lurraldera eta geure beharretara egokitzen den teknologia baliatuz, eta artifizializatutako eremuetatik hainbat hirilur eta lur industrial ditugu, aproposak izan daitezkenak horrelako zentral industrialak eraikitzeko. Gure planteamentua da, hasi gaitezen hortik, eta iristen garenean ezintasun edo gehiago behar dugun planteamentu edo paradigma batera, ikusiko dugu zer egiten dugun nekazaritza lehentasunez helburu beharko lukeen landa eremuan, edo eta gure osasunerako ezinbestekoa ditugu natur eremuetan. Baina lehendabizi has gaitezen artifizializatutako eremuetatik. 100 eta 1000 hektareako azalerak ditugu teilatuetan, izan herrietan, izan hasi gaitezen hortik, eta gero haizerrotak ezartzeko, aparte teknologia aztertzearen beharraz, nik esan dudan bezala, ikus dezagun, tokian beharra erantzuteko ze aukera ditugun, haranetan, lehendik artifizializatu ditugun lekuetan. Lehen esan dudan bezala, hiri eremuen aldamenetan, altura bajoan eta herrietatik eta industriagunetatik gertu ditugun eremuetan, hau da, haizea leku askotan dabil, Euskal Herrian, Gipuzkoan ere bai, kostaldetik gertu gauden herri bat gara, pentsatu ezagun hobeto, gure landa eremua eta natur ingurunea suntsitu aurretik zer egin aldugun, daukagun teknologiarekin eta lehendik dagoeneko antzutu ditugun lekuetan. Hori da gure planteamentua. Hasi hortik, bitartean diseinatu gure energiaren kontsumoaren murrizketa, adituek diotenez 160-170 murrizketa beharko dugu, eta behitu zer esan dudan, ari naiz esaten bizimodu aldaketa bat beharko dugula bai ala bai, hori da esaten ari garena, orduan, bide hori eraikitzen dugun bitartean, ez dezagun kaltetu gure ingurunea, hori da gure planteamendu. Aitortuta arazo badaukagula eta ez txikia, Eta ez txikia. Aitziber, ze alderdi politiko daude plan honen atzetik, nor bultzatu dute? Bueno, plan hau Eusko Jaurlaritzarena da, eta Eusko Jaurlaritzaren gobernuan Eusko Jaurlaritza momentu honetan EAJ eta PSE daude, eta beraz plana eurena da, eta, ikusiko dugu, alegazio garai honetan, beste alderdi politikoek zer esaten duten, edo zer planteatzen duten. Ahal dugu Podemosek, hautsa altxatu izan dugu behin baino gehiagotan, planteamendu honen kontra, eta Bildu, ez daukagu oso argi, ze nola posizionatuko den PTS honen aurrean. Hori orain alegazio epea iriki da, eta orain ikusiko dugu, oposizioko alderdiek zer esaten duten honen inguruan. PP ez detuzte kontra agertuko danik, euren planteamendu ere oso desarrollista delako, azkenean kapitalismo neoliberalaren muturreraino eramanda daude, planteamendu ekonomikoak gaur, eta hor eroso daudenak, pentsatzeta bontzat emango dutela, jakin da gainau Europatik datorren kontu badala. Besteak, ezkerreko alderdiak ikusiko dugu, orain zer lehen ezten duten, gaur-gaurkoz ekologiari arreta gutxi jarri diote, hori da egia. Orduan, zai gaude,
gu etengabe ari gara, aldarri hau mahaigaineratzen eta arriskuak ikusarazteko intentzioarekin gabiz lanean, eta ikusiko dugu. Galdetu nahi nizun Aitziber baita ere, gai konplexua denez, eta egiten diren, badakit ekologismoaren barnean, ez? Badirela honekin, posizio ezberdinak, baita ere EH Bildurekin, hor sortu da, edo Podemos batekin, ez? Posizio ezberdinak daude, konplexua, ez? Delako aipatzen genuen, ez? Eta hor, lehenbiziko kritiketako bat erraten dena, ez? Halako posizioetara, da, ongi dago, Aitziber proposatzen duzuena, ez? Teilatuetan jartzea eta eremu artifizializatuetan, baina izu horrek ez du energiarik apenas ematen. Eta hor, Mikel Otero, behin baina gehiagotan, erabiltzen duen datua da, Zumaian egindako azterketa hori, non aipatzen den, aizu, teilatuetan jarrita plakak eta gainera zenbait, eoliko jarrita, energiaren 7% bakarrik lortzen da, energia kantitate arrontxikia, beraz, honen aitzinean galdetu nahi nizun, pentsatzen dut, haiek erran dutela, pragmatikoak izan behar gara, ongi dago zuen planteamendua, baina horrek ez du aski energiarik ematen. Ez, argi dago, baina PTS honek bere osotasunean garatuta ere ez. Eta galdera gaina da norentzat ematen du PTS honek energia. Hor dago galdera potolo bat, zeini begira ari garen, hau guztia eraikitzen. Nire ustez Nafarroa oso adibide ona da. Momentu honetan, Nafarroan energia berriztagarria esportatzen ari zarete. Bestea guri. Eta eskertzekoa da, baina ez dut uste hori denik eredua. Ez dut uste Nafarrok zeuen ingurune naturala gure mesedetan txikitzea zilegi denik. Gure hainez, Gipuzkoa arrontzat, ona ere nolabait esportatzen duzuelako energia elektriko berriztagarria. Hau da, beste datu bat, momentu honetan Iberiar penintsulan, sare elektrifikatuak, bere horretan kudeatu dezaken edo hartu dezaken energia berriztagarri kopurua baino gehiago baimendu da. Ez eraiki, baina baimendu da. Hau da, horrek eskatuko luke sarea, elektrifikatutako sarea, hau da, intentsitate handiko mazingarra hauek eta sare hori guztia, handitzea, autopista elektriko gehiago egitea, eta horretaz usten Nafarroan zerbait badakizuela. Eztabaida puri-purian da, Nafarroatik Gipuzkoara biteko autopista elektriko horiek nondik eta nola egin eta zer egin. Orduan esan nahi dut, ez gabiz, PTS hau eta planteamendu hauek ez dabiltza gure beharrei asetzeari begira. Hori da aurrena garbi eduki behar duguna. Orduan, termino horietan ezin da hitz egin PTS honetaz eta energia berriztagarrien plangintzaz. Beste gauza bada, Oterok horretan arrazoi eduki dezake, gure energia beharrak urruti daudela guk ekoizten dugunetik. Eta hori arazo potoloa, eta nik horri esaten diot bai, eta egia da. Eta horregatik pentsatu behar dugu serio zer eta nola egiten dugu. Eta egia da, gure gabezia, erabatekoa dela, ez dugulako ekoizten kontsumitzen dugun 10% ere. Horrek esan nahi du dena balekoa dela? Ez. Ez da gutxiago ere. Hau da, bide horretan ezingo genukena da gaina, etorkizuneko belaunaldiek eduki dezaketen aukera bakarra hemen bizitzeko zapuztu. Da, gure ingurune naturala eta landa eremua zapuztu. Ze jan behar dugu? Eta euskaldunok errepidean garraioa eteten digutenean. Hemen Gipuzkoan, Euskal Herrian ez dakit, baina Gipuzkoan 8% da ekoizten dugu elikagaia, gure lurreta. Pentsa, errepideko kamioi guztiak eteten badituzte zegoeretan geldituko garen gu. Jende pila bat bizi gara oso lurrate txikia, Europako demografia tasa boizkoiztu egiten dugu Gipuzkoan. Ez daukagu aukerarik gure landa eremutik bizitzeko, eta hala ere landa eremua halako ziurgabetasuneko proiektuekin txikitzeaz eta endakatzeaz ari gara, ez da zilegi. Hau da, esateko daukadana da, arazoa hori izan da, berpentsatu behar dugula oso ondo zertan ari garen. Eta proiektu hauek guztiak guren beharretara eta eskala txikira ekarri. Eskala txikitu behar da. Globalizazioa gaina jo du eta hasi behar dugu ekonomia nola lokalizatu pentsatzen. Tokiko beharrei nola erantzun antolatzen hasi behar dugu. Eta aterabidea komunitarioa. Komunitarioa da, ez da pertsonala, ez da individuala, komunitateak eraikitzen hasi behar dugu. Garai batean egitezan, herri langintza hortara bueltatu beharra dago. Eta hori da antolatu behar dana, eta horri egiten diote iez, Otero beak, eta gainerako alderdi politiko guztiek. Eta ez da posible dakiguna hori dalako berriro bueltatu behar dugula gure eskalara, eskala txikira.
pixkana, hor, ni naiz katastrofista, kolapsismoaren inguruan eta ekologiari, eta orain ez dakitzen gauzat, ez, nik uste, momentuz oraindik badaukagula denbora hau antolatzeko, baina gero eta gutxiago. Gero eta gutxiago, eta desde luego eskala ez da, enpresa hauek irudikatzen digutena. Hori beste histori bada, hori beste liga bada. Hain zuzen ere, Aitziberra, aipatzen duzuna ez? Gero eta eskala gutxiago, denbora gutxiago dugula, ez? Hain zuzen ere egiten den, bertze kritika bat, edo nolabait ere bertze posizionamendua da erratea. Aizuek arrasongi dago erraten duzuna, baino ez dugu denborarik, ez? Nolabait ere zuen planteamendua arrasongi dago duela 30 urte, baina momentu honetan, ez? 2023an gaude, hor baditugu 6 urte iaia 1,5 graduak ez gainditzeko aldaketa klimatikoan, eta beraz hau da gure testuingurua. Eta beraz, ezin da erran hau lehenago edo hau beranduago, baizik eta dena egin behar da batera, ez? Egin beharko ditugu jarri eoliko handiak eta aldi berean, ez? Ordezkatu eta jaitsi kontsuma. Dena egin beharko da batera, baina aldaketa handi hau egiteko. Bai, claro. Baina dena hori energia fosiletan oinarritzen da. Edo nondik egiten da porlana, nondik egiten dira izerrotak, hau da, zehari gara, daukagun arazoari, hau da, 1,5 gradu jetxitzeko, 2 gradu igotzeko baldintzak ezartzen. Hori kontraesana da, bere horretan. Hau da, planteatzen ari garen energia berriztagarrien aldaketa guztia hau dana, energia fosiletan oinarrituta da. Gaur-gaurkoz. Hori da horrenengo kontraesana planteamendu hauetan. Gero eta denbora gutxiago daukagu, Europatik bideratu diren Next Generation diru funtsoiek inbertitzeko, eta hor da arazoa. Hau dana horren bueltan eraiki den kontu bat besterik ez da. Arzelerazioa, kontu honetan hortik dator. Ez da gure agintaria juntatu direlako eta bengoz erabaki dutelako krisi ekologiko global arazoa da. Hori balitz, kasik, igual ez, gaina konforme eta guztiongo gineke, baina ez da hori. Hemen, kapitalismoaren azken buelta honetan erabaki dute, energia iturri guzti hauen inguruan inbertsio izugarriak egingo direla eta horretara bideratu dituzte enpresen kontu guzti hau denak. Hortik dator presa, eurena, gurea beste bada. Nik diodanean denbora gutxi daukagula da jatorri fosileko energiak agortzen ari delako eta horren ondorena gurea bezalako industrializatutako lekuetan ez delako ainargi ikusten. Gu ez gabiz Next Generation Europako diru funtsoiei begira. Gu gabiz adituek esaten duten eszenatoki horri begira. Eta esaten ari direnak dira, baliagai mineralak eta fosila bukatzen ari direla, eta gu, Gipuzkoan, oso menpekoa gara. Hau da, edo hori modu ordenatuan antolatzen da, edo ez da ikusten, ez da katazka beste eszenatokirik. Orduan, batzuk esaten ari garena da, hori dela planifikatu behar dena eta saiestu behar dena. Eta denbora gutxiago zergatik, adituek diotenez, pikoila bera pasadugulako, eta gero eta eskuragarritasun txikiagoa izango dugulako energia fosil eta mineral horietara. Bi plano dira. Batzuk ari dira Next Generation diru funtsoiei begira. Eta hori, gure ustez da, gelditu behar den monstruo bat, makinaria bat, gure landa eremua zentzuz kudatuko badu. Hor, diru galera datozela eta ekonomiari kalte egingo diola, betur hori banatzen digute, baina ezin dut dana balekoa, ez da, gure lurraldea ezin dugu modu horretara, hori ez, kaltetu ez daukagulako besterik, daukagun lurralde bakarra udalako. Nik ez dut munduan beste bizitokirik irudikatzen Euskal Herria ez danik. Hauxe da kontua. Aitziber Sarraue, hemen argi pixkat ematen berriztagarrien eztabaida zaio honetarako, aipatzen dugu, gure ikusleetako hau nitzi hurbiletik ukitzen dien kontua, hortzen badakigu baztan bidasoan hori, proiektu berriak plazaratu dituztela, eta horren sortu da plataformaren bat, hau dena zalantzan jartzeko, beraz, espero dugu baliozko izatea, gaurko Aitziberren kontakizun hauek, bere ikuspuntuak, eta Naturkonen bilatzen hanko duzu bere idatziak, nola ez berrian eta bertzetoki haunitzetan, eta hoitzen, eztabaida zaioni, askatzen dugun, korapilo hori. Aitziber, mila esker handiz, gaurkoan gurean egoteagaitik eta denbora horrengatik. Bai, eta bide batez eskerrak eman nahi dizkiet Nafarroako Sustrai Fundazioko erakundeari ere, laguntzen digutelako asko, eurek idazten dituzten txostenak eta ere, mundu honi argi pixkat jartzen. Benetan baliagarria zaizki. Mila esker, Aitziber. Zeuei.
Eta guazen orain, Iruñerriko udaletako albisteekin. Antsoainen euskararen bekak eskatzeko epea ireki da. Antsoaingo udalak diru laguntzak eskatzeko epea ireki du 2022-2023 ikasturtean euskara ikastaro estentxiboak egiteagatik edo 2022ko udan ikastaro trinkoak egiteagatik. Nork eskatu dezakeen Antsoainen erroldatutako edo nork eskakizunak aurkezteko epea hori bai ekainaren 1-tik uztailaren 19ra biak barne izanen da. Iruñean, ekainaren 8-tik 12 bitartean herritarrek telefonoz edo online egiaztatu ahal izanen dituzte uztailaren 23ko hauteskunde orokorretarako erabiliko den hauteskunde erroldan sartuta dauden. Urrengo kontsultarako balio duen errolda hirian 2023ko otsailaren 27 arte erregistratutako errolda mugimenduak jasotzen dituena da beraz. Baitere Iruñeko udalak 1,9 milioi euro inbertituko ditu 2024-2025 ikasturterako martxan egongo den Donibane haur eskolaren erreforma integralean. Guillén Obras y Proyectos SL enpresari esleituko obrak uztailean hasiko dira. Eta azkenik, Klub Atletiko Osasunak jaurtiko du urrengo San Ferminetako txupinazoa. Iruñeko alkateak goizean eman die erabakiaren berri udal taldeko bozeramaileei. Erronkari gaztaren eguna 2023, 8. edizioa, larunbat honetan ekainaren 10ean izanen da, zuzen ere, Erronkarin, eta, egun berezi eta goxo honetaz solasteko horren antolakuntzan, dabilen Jon Artutxekin egonen gara, hau antolatzen dabil, baitere, zinegotzi kargo hartuko du hemendik gutxira, beraz hortzen udala ere bai, hau honen antolakuntzan parte hartzen eta honekin egonen gara datozen minutuetan pixket ezagutzen zer den egun hau eta zer topatuko dugun. Larunbat honetan Erronkarin, beraz, Jon, atxaldeon eta mil esker gurean egoteagatik. Bai, arratsaldeon baitazu ere. Jon, nolabait ere, titular batean, zer da Erronkari gaztaren eguna? Bueno, nolabait esateko modu batean gure identitatea, ez? Aldarrikatzea gurea den produktu bat, gure historia osatu duena, eta gu zer garen, gaur egunera zer garen izatera, ailegatu gara produktuari esker, ere, esan dezakegu. 8. edizioa da honako hau, ez dakit nola hasi zen, egun hau antolatzen zergatik hasi zineten, nola izan zen? Bueno, bazen pixkat, ideia sortu zen, herriak izandako ideia izan zen, udalak ere lagundu zuen asko, baina printzipioz hori sortu zen herriaren ideiarekin. Nolabait, aldarrikatzeko, uste genuen ideia hona zela, herri moduan, gure produktua, naizta itzeideit herri moduan, Erronkarin antolatzen delako, baina azkenean da Baiarako produktua. Erronkari Baiarako produktua. Eta hori aldarrikatzen saiatzen gara, ez? 2017an abiatu ginen proiektu honekin, 5. edizioa, esan duzun moduan, hau izanen da, zenen COVID-aren asuntoagatik, urte batean etenda geratu zen. Oso zaila izan zen hasiera bateko produktu hau saltzeko lehen edizioak izan da, etenaldi bat izatea, eta hortik berriz zerotik abiatzea bezala da, eta herriaren laguntzari esker, lortzen da, urtez jarraitzen egun honekin. Beraz, ulertzen dut, Jon, bereziki gogotsu igual hartzen duzuela justo 2023koa, ez? Nola baitere pandemiaren ondotik ulertzen dutela, urtea edo eguna zeinetan, indarrez heldu Erronkari gaztaren egunari berriko. Bai, ja abiatu ginen, iaz eta, COVID-aren ostean, baino hori, aurten jarraitu behar da. Bai, ez dago etenik, eta jarraitu behar dugu, urte bat, bai, beti lanean, zen arlajatzen bagara, hori, egun hau ondo ateatzeko, guztion indarra behar da, eta eguneko eguna ematea.
ongi ateratzeko egun hori, honena jakitea zer antolatu duzuen, hain zuzen ere, beraz, hortaz galdetuko izut, egitaragoaz, badakit hasten dela modu kurioso edo deigarri batean, aurtengo edizioa, Orestes pasapalabrako kide edo parte hartzaile ezagunak moztuko du gazna, uste dut, nola da, Jon? Bai, bueno, bederatzean bertan jazten da, gaizta eguna 10ean izan, bederatzean bertan badago maitoka topaketa bat, barkatu, nun plango artegun eskolatik edatzen den jendea ere, jazetan hemen ingurutik tortinen txarra bat egitera, eta baino egunera, bai, 10era, Orezko mozketa hori, esan duzun bezala Orestes, hainbat programetan dihardu pasapalabran, egon da, bai, oso famatua egin da. Eta berarekin batera arituko dira, hemengo Baiarako bi neska gazte, hartzain moduan aritu direnak, eta aritzen direnak, eta bietatik bat, gainera, gazte egilea da. Baina Alba, Aripoaz eta Beatriz Anaut, biagardeko bizilagunak. Ez dakit zergatik, Jon, izan den auto hau, zergatik erabaki duzu Orestes ekartzea? Bueno, ez dakit zehazkin atarik nirea, baina, ideia ona ez, bueno, pixkat, ni ez usteko hartu ninduen, bai? Ideia deigarria dudik gabe, hortzen izanen dugu, pasapalabrako Orestes mozketa hori egiten, baina, bueno, hortik aratago galdetu nahi zu, Jon. Zer topatuko dugu egun horretan, ez dakit, konta iguzu, egitaragoa pixkan nola antolatu den? Bale, hori izango da, horrezko mozketa izango da 12, baina aldez aurretik ja 11 aurrera, kilometro zero azoka antolatuta gongo da, ja, postuak, salmenta postuak jendea erotezan eta ikusi ditzan, hori eskuragarri hongo dira, ja, 11 aurrera, esatzen da moduan. Gero, 12 izango da horrezko mozketa. Musikarekin batera, jarraituko dugu pixkat Portazabalearaino. Portazabalea da erdigunean kokaturiko plaza, bai, toki neurologikoa edo erronkariko jendearentzat, bai, antopatzen bai gara gauza oso garrantzitsuak eta egun hauetan, gauzak egiteko. Eta bertan, hori, 12 aurrera, engeia, hainbat erakustaldi desberdin. Alde batetik, motozarrekin, egurra moztuko da, eskultura batzuk egiteko, gero, erronkariko gazta, bai, produktua, protagonista nola egiten den ikusiko da, gero, artilea, bai, azkenean dela beste subproduktu bat, bai, argitik ateratzen dena ere, artilea nola lantzen den eta nola mozten den ikusi ahalko da, garai batean, pertsoiak nola egiten ziren artilezkoak ere ikusi ahalko da, eta ogi apurrak, hartzain ogi apurrak gastatuko dira. Gero, ordu batetan, pasako gara ja dena hori Portazabalean bertan. Egingo da bandera dantza, bai, dela oso momentu unkigarria, hemen jai egunetan egiten dena, dantzatuko bertako gazte batek. Eta egingo zaie omenaldian 3 hartzain eta gazta egile garrantzitsuei, bai baiarakoak. Zango dira, Diego Etxeatik, Bidangozetik, Diego itzen daten duguna Jose Miguel, gero Eli, Kesos Larratik, eta Marengo, Belaguako baiaran, berra Marengo eraman izan duen izonak. Handik, pasako gara, ordu batak eta laurdenetan, hori dena bertan, esatu duen moduan, eginalko da, dastatu bai erronkariko gazta, eta bai ardoa. Ardoa hartu halko dugu. Eta handiko ostera, pasako gara, ordu bat aterrietan, mugituko gara ja, engo du pintxoen ibilbidea. Pintxoen ibilbidea da, herriko tabernetatik barna musikarekin aritzea, toki batetik bestera, argoitu indarra fanfarreak lagunduta, eta bertan tabernadietan dastatu halko ditugu, pintxo ezberdinak, baino guztietan protagonista izango da erronkariko gazta. Handik, 3etan pasako gara herri bazkaria dastatzera, herriko frontoian, nun produktuak ere izango diren bertakoak, protagonista nagusiak, ogi apurrak,
lehenengo, Artzain Hogei Apurrek, eta ondoren Nafarroako Arkumea, bai, bertako produktua. Pentsatzen dut, Jon, Azkarirako txartelak hartu beharko direla? Bai, nik uste, bai, salduko da, edo paseak hemen emango dira. Bai, baina segurazki ere egunean bertan, ez? Pentsatzen dut eskuratzen. Bai, hemen bertan antolatuko da dena, bertara sartzeko. Eta gero, 5:00 arratsaldean, hasiko ja egunari amaiera ematen, Artzain Txakurren erakustaldiarekin, bai, bertan ikusiako ditugu, pues eso, nola artalde bat nola manejatzen den txakurrekin. Ondoren pasako... Erakustaldia da eta ez lehiaketa. Ez da lehiaketa, da erakustaldia. Da, lehiaketetan egiten denan tankera berdinekoa, bai, antzekoa, baino egiten da erakustaldi moduan, bai. Jendeak ikus dezan nola manejatzen den, nola egiten den, nolako gauza. Gero 6:00 Pantxo Balbuena mariatxarekin dantzatuako dugu, bai, eta azkenik 8:00 Txuntxun eta Jautzekin amaituko dugu eguna. Txuntxuna da hemen Baiarako baile dantza tipikoa. Hori dantzatzen auto dute, dantza badakitenek, ez? Erranut, kanpotik joaten bagara. Bueno, ideiarekin eta interesakin, okerrago edo behago, baina animatzen badaten beha, dantzatzera. Trago pare batekin dena imitatzen da bikain. Hombre, bai. Eta Jon, badakit ere bai, antolatu zuela, bertze gauza kurioso bat, orain erran nintzenuen pentsatzen dut, gaua, ez, ona baldin bada, okerrezpanago, izarrak ikustera ere joateko aukera izanen da? Bai, hori da bezperan, bai, bederatzean, astuta ikusatea, bai, mai topaketaren inguruan, gero, ateatzen garenean, hori, gaztatuko ditugu edo argoa eta gazta eta horrelako produktuak, eta gauak baimentzen badu, hori, gau izartxua baldin badago, hemen gau kriston zerua, eta kriston posibilitatea zerua disfrutatzeko, bai. Jon, ez dugu aipatu edo akaso galdu dut, baina 9 hitzaldia Pirineoetan bizitzeko aukeren inguruan, ezta? Hori da, aukeren inguruan izango da, eta horregatik etorriko dira ere, kontatzeko beste toki batzuetatik, haien esperientzia edo, hori, zen badago Artzain eskola, hemen planen, Huesca aldean, Pirineoetan, eta hori, haien ideia eta haien pertzepzioa kontatuko dute, bertan. Hortzen egitarau, oparoa bederatzitik aipatzen genuen, ja beraz, Hortzilaretik egonen dire gauzak egitekoan, erronkarin, beraz, ja egun horretatik joaten algara, izarrek ikusteko aukera gainera, ardo eta gasna tartean, eta jara nunean, egitarau oparo goizeko ameketatik, musika, bazkaria, dantzak, pintxoak, dena bertako produktuen inguruan, eta, txaldera arteko programazioarekin, egun bikaina, bantxen erronkarin pasatzeko, printzipioz gainera guraldi ona, beraz, egundokoa. Bai, Jon, galdetu nahi dizun, igual, akitzeko pixkat, hain zuzen ere, erronkari gaztaren eguna denez, gaztaz beraz, pixket solastea, nola baitere, nabarmentzeko zergatik den, hain, ez dakit, ez duentzat hain garrantzitsua, hain ikonikoa, zer duen berezia nola baitere, gasna honek, ez? Aitua, adibidez, azteko, Espainiar Estatuko lehendabiziko denominazioa, jatorrizko zigilu hori, eskuratu zuela, adibidez, ez, erronkari gasna honek. Bai, hori da, 1991 lortu zuen erronkariko gaztak, hori, denominazion de origen, bai, lehenengo gazta produktua Espainiar Estatu osoan izatea, eta, horrek asko esaten digu ja produktuaren inguruan, bai, bere zaporeaz, bere bizitasunaz, nolabaiteko indar bereziauka zaporean eta. Adibidez, zaporeari dagokionez, ez dakit, ez gara dituak inor horreta, baina nolabait ere, ez dakit, bertze gasna batzuekin alderatuta, ez dakit zer erranen zenuen, baduena nolabait ere, bere izgarria, ez, erronkariko gasna horrek. Ni ere oso aditua, gaztan, baina, gazta honek baduena, hori, nik uste dela produktua hainbeste mimoarekin eta hainbeste gauzaekin egitea, ez? Sentimendu horrekin nolabaiteko identitate hori esaten duguna. Bertakoa izatea,
zer suposatzen duen erronkariko jendearentzat. Erronkariko gazna, gainera, badakit erronkariko gazna, ez dakit, bueno, denominazio origena dutenak egiten diren bezala, hau da, kasi ez du bertze produkturik, hau da, esnea, ez, ardi esnea, uste dut, gatz pixka bat, eta bueno, ez, azpizuna, deitzen da, kuajoa, hori. Bai, kuajoa, suero ematen zaio, bai? Eta hori, ez du bertze gehigarririk, hori da. Azkenean hori, bueno, gutxienez, behar du lehortzen 4 hilabete, hori da gutxieneko bat, eta gero hori, egin zenbat hilabete egoten den ere, daude hori semikurados, maskurados, intentsuagoak, geroz eta kurazio handiagoa, geroz eta pikor edo zapore fuerteagoa daukate. Azkenean 4 hilabetekin ateratako gazta bat, hori da, suabeagoa, semikura hori, hola baitiko ezberdintasuna, uste da. Gazna hau, Jon, ez da bakarrik ulertzen dut simbolo bat, ez da bakarrik identitate kontu bat, momentu batean betxatzen dut erronkariko baiaran ere, bertako ekonomiaren, ez dakit ardatzetako bat, baina, bueno, behintzat, kontu garrantzitsuetako bat ere bai izanen dela, ez da? Bai, azkenean, aldatu dena izan da pixkat hori, modernizatu dela, naizta era tradizionalean oraindik elaboratu, bada industrialagoa, bai, fabriketan egiten da, antolatzen da, egiten zen gehiago hartzainek haien bertan egiten zuten haien bordetan, haien produktua, eta hori da bere historia ez, baina gaur egun egiten da batez ere fabriketan. Naizta oraindik baiaran badauden artisau batzuk egiten dutena beren gazta bordetan oraindik. Adibidez Borda Marengo, Albaren kasua, orezko mozketan arituko dena, bere bikotearekin batera, hartu dute, Marengoren errelegoa, aurretik ere egon zen beste bikote gazte bat, hor Borda Marengon, eta han oraindik era tradizionalagoan edo manualagoan egiten da, ezain industriala. Baina beti errespetatu da denominazion de origenerako, bere pausuak eta era tradizionalean egitea. Hortzen, gazna hori, por cierto, badagoela iragarki bat, ikaragarri ederra, justo gazna honen inguruan, erronkariko gaznaren inguruan, bueno, pentsatzen dut gazna marka espezifiko bat izanen dela, baina egin zioten, uste dut ETB edo nonbait, bertako erronkariko euskalkiarekin, erronkariera erabiltzen duen olako iragarki bat, aski ederra dena. Bai, bueno, erronkariko gazta ikus daiteke toki guztietan, baita frontoietan, hor publizitateetan, eta, bueno, oso ezaguna da. Sari internazionalak irabazi dituzte hemengo hainbat gaztek, kanpora ateratzen dira produktu pila, bai, atzerrira, oso garrantzitsua, eta hori, esan duzu moduan, hori, ekonomiaren ardatzetako bada hemen baiaran. De hecho, fabrika gehienak hemen edo urrarekin erlazionatuta daude edo gaztarekin. Bai. Bertako lurretatik, uretatik, belarretatik egindako azkenean produktu bat, eta egun ederra, larun bat honetan, joateko, eta probatzeko, eta ezagutzeko, ez bakarrik gazna, baizik eta inguruan duen guztian, ikuste hori ederra dela, gero ikusteko ez garela bakarrik janari bat, ez? Jatenari, baizik eta, bueno, bizi modu oso bat azkenean, horren inguruko autu bat egiten dela. Jon, eskatuko dizut bakarrik, bueno, akitzeko, alako agur moduan edo, aipatzea, zergatik den garrantzitsua larun bat honetan bertaratzea. Bueno, lehenik eta behin, eskerrak eman behar diztu dugu, zeren azkenean naizta herriaren ideia edo sortu, honen atzean jende asko dago, bai, babesle asko, bai denominazion de origen, queso roncal, Cordero de Navarra, badago Reino Gourmet, Saralegi, Urgon, bueno, quesos larra, enakesa, erronkariko udala, bai eta legea, dela liedenako bodega batzuk, hori, izango direnak, ardoa eskainiko dutenak. Eskerronak ematea babesle guzti, horiek dira babesle nagusiak, baina gero ere hemengo ostatu pila, bueno, dendek, fabrikek, hemen jendea bulkatzen da asko egun honetan, eta eskerronak eman behar dizkiegu aile guztiek, zen aile laguntza gabe, hau ez zen posible izango. Eta hori, nik uste dut horri bartzaetela, enbiatu zaituzte den zuei ere,
Erronkariko baiarara, zen produktuak dastatzeaz gain, dastatuko dugu baiara oso bat, bai, entorno paregabea ikai hemen, oso polita, ea eguraldiak laguntzen digun ere, baina nik uste hori, jendea etorri behar dela ere, laguntzeko, ikusteko, ezagutzeko, zer den hau, nondik gatozen, nora goazen, bai zen, ez da bakarrik historia, baizik eta espero urte asko eta asko geratzea, arrankariko gaztain gura, eta mendik aurrera, geroz eta gehiago aztea, eta hori, laguntzen zaituzten, eta gonbidatzen zaituzten etortzera. Ba, gonbite horrekin eta hitz ederroiekin utziko dugu, hemengoan, hortzen, bertaratzea, gasna probatu eta baiara oso bat probatzeko, aukera dugulako, Jon Artutxek erraten zigun moduan. Jon, mila esker honditz, gaurkoan gurean egoteagatik, eta zuei, antolatzen duzuen guziei, aipatzen zenuen, herritar eta gainerako kolaboratzaile guziei. Espero dugu, ongi ateratzea larun batean. Hurrengo arte. Bale, mila esker, bai. Ba, hausen dena gaurkoz, magazin honetan, astelehen honetan eskaintzeko genuena, bihar ere hemen izanen gaituzuen nola ez, berri eta elkarrizketak gehiagorekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.